Datorren larun bata maiatzako 31an Gasteizko Gaztetxean Alabedi Rock Festivala ospatuko dugu berriz ere. Aurten gure 12. edizioa izango da eta gurekin Arabako 6 talde izango ditugu. 6 taldeen artean Buridan, Domeka, Belaño, Birkit, Mehatxu eta Umane edukiko ditugu. Arabako 6 talde, Arabatik kantoratutako jaialdi honetan, eta hiriko eta probintziako eta Euskal Herri osoko nahi duenarentzat gonbidatua da zaudete Gasteizko Gaztetxean larunbatak 31, arratsaldeko 6-etatik 12 arte.